Bueno. Bueno. Haze atala, Haze atala eta haze denboraldia. Haze denboraldia, ja 5 kapitulu. Erdila, ja. Erdila. Ze 10 dia guztira, así que... Eta nola hasi den hau ere? Nola hasi den, hasiera eta bukaera, nahiko potentea bai, Eta hasieran, Martxelore... Eske, niretzako kapitulu hau, bueno, niretzako edo itxasontzat, nahiko potentia izan da, Osea, gauza desente gertatzen zaizkio, nik uste dut. Batez ere hasiera hortan, ikusi genuen kapitulua laugarrena nola izten zen, bihotzekoakin. Eta, bueno, pixkate bai horrekin ireki da, lehenengo sekuentzia hori nahiko gogorra baita ere. Ez da okerrea jun, ematen du. Gila da pixkat itxasotamets bakarrik ikusi diela etxian, egoera hortan. Baina, bueno, bintzat ez da okerrea jun, ematen du. Gertatu den horrek bai bilengan eukiko dula eragina handia. Batez ere baita ere itxasotak epen artean ez da bairatxo bat, derengo ez da bai da. Txikitxo bat. Eta zer nahi duzu egitea zu ez bazara defendatzen? Batzutan uste dut oso... Oso zer naizela? Esan? Koldarra? Ba bai, kepa. Bagian koldarra zuzara, aitarekin hitz egiten ere etzara ausartzen ta. Ba, egia esan emozio asko pasa ditu itxasok atal guztian zehar, ez? Bai. Eta gehienak nik uste dut txarrak izan direla. Bai, drama desente, gaina famili kontukin taula. Baina, bueno, behintzat ikusi da baita ere anai arreben harremana hori pixkat estugo, bezala, eta behintzat bata bestia idakatela, ez, eta ezakit. Horrek ere lagunduko izue, Bai. Beste elkartasun bat edukitzen, beste konfiantza bat. Bai. Baina, bueno, egia da esan duguna, ez, pixkat kepa eta itxaso ikusiko diela, bueno, ezakit, batxe bat bezala pasatzen. Batez ere galderren presentziakin, ez? Hoi da. Ko, txapeldun! Zu zinen Carlos, ezta? Kepa. Noski, kepaketon. Azkenean ikuste dut galderrek zirikatu bezala egiten dula, kepa. Eta horren ondorioz, berak ere presio asko nabaritzen dula bere barrenen itxasok ez dio apoio askoik ematen. Bai, egia da, ikuspegi desberdina dazkatela horrez. Nik uste dut, ez dakit, itxasok oso errex ikusten dula dena, igual. Eta aurre egitea eta hola, egia da, ikusten dula ezakit errexago, kepa baina ulertze dut baita. Eta nik uste dut gaina interesgarria dela, ze irabazi artean lehenago ez dugu eman institutuan eta ematen dien jazarpenak edo irainak edo burlak, ez? Eta interesgarria da, eta bueno, ikusi da baita ere, kepake aurrein diola hor itxasori eta esan diola, ez? Bai, nik uste dut ez itxasogatik ere kontra bezala zerbait sentitu dula, eta horregatik baita ere saltatu zala esten horretan, ez? Horre bronka txiki hori izan zen ikuste dut, horren ondorioz. Baina, bueno, behintzat horregatik bai, itxaso sartu da kartzela juten, bizitan. Nik uste dut, kepa gogorra izan zala, baina alde batetik ere begiak erik zizkiola itxasoi. Bai, azkenean kumulo bat ikusi dugu ez itxaso, bihotzekoa eta gize gego mutilako itxasate jo, eta azkenean erabakitzen du ez. Kartzela jutia eta behintzat aita ikustia ez, nola da hon. Etorri zara, hau poza. Zer modu zaude? Erizei jarri zioten makillaje pila bat, oso ondo geratua. Oso impactantea da nik uste dut. Eta estena hortatik aurrean nik uste dute itxason jarrera aldatuko dela ez. Familiakiko eta saiatuko dela nahiai laguntzen, eskatzen dion hortan, eta bueno, gero ikusi da, bukaeran, bai ez? Argiak itzali eta... Ez, berez, beldur asko zuen itxasoak beraita ikusteko, ez? Nik uste dut atala bizan dela, beldur asko sentitu dituzte pertsona gehienak, bai, beldurra, bai, Adibidez, Peiok beldurra zeukan Arene futbolera itzultzea, Kepak ere galderren aldetik ere beldurra zeukan, Zukaitaren aldetik, eta Lilik ere bai. Beldurra oso presente. Lilik ere bai, galderren aldetik, ez du etxetik atera nahi, ez du eskolara nahi. Bai, egia da. Tanitazu, taksi barrun bakarrik oroitzen, minutuak, segundotan, tanik gora begira pentsatzen. Eta, bueno, gero baita momentu nahiko epikoa edo, neskak elkartzen denean eta jokatzen dutenian berriro. Espaldiko partez, esaten nostra por fin. Bai. Eta printzesa oiak ez, osea, esan dut, betidanik ondienak, elkarrekin berriro jokatzen, gero Arenei igualetzaio ez dara oso
ongi ikusiko zelaian, baina, bueno, bintzat... Ez da bilela bere momenturik onenean. Ez, oindik gatzen zaio pixkatu bai. Baina, bueno, politia izan da, eta nik uste dut grabatzeko momentuan ebai sentitu genula bai, ez? Jo, por fin, eta itxi da momentua, por fin. Aldagelaz aparte ere, mutilen futbolain sartuta, dorletak, eunatek, nahiko sorpresatxoa bilatu zuen bere bulegon, ez da? Jo, eske da, nik uste dut bi errealitate desberdin, bi aldagela desberdinetan, eta gaina, pare bat aldiz komentatu dugu, iruditzen zait oso interesgarria, induten truke hau, ez? Larra nesken entrenatzaile izatea eta eunate mutilena, ze ez dakit, nik uste dut irabazi artean esentzia hortara bueltatzea igula, ez? Askotan emakumeen futbola beti bertako gatazkak taula landu dira jokalariekin, baina entrenatzaileetan ebai gertatzen diablako gauzak. Eta ez dakit, interesgarria da, mahai gainean jartzea hori, ez? Zertik ez emakume entrenatzaile bat gizonen talde batean. Eta profesionaletan taula ez da ikusten, baina bueno, gatazka hori hor dago eta bilantzia ere politia da. Eta seguru hor pasatzen dien gauzak aldageletan baita ere bizitza realen ere gertatuko dira. Seguru. Eta hori jendeak ere ikustea garrantzitsua da. Bai, eta gaina ikusleek ere ulertzeko galder nolakoa den, ze pertsonaia nazkagarria den egiten. Eta behintzat hortik ikasteko, ze inberden, ze ez, ze jokabide daun ondo, ze ez, eta bueno, hortik ikasten bada behintzat. Bai, ikasi egin behar da, nolako goztatik. Bai. Eta agian lagunak izan gaitezke, ez da? Lili gaixoa ikusten da lotxatuta bezala, ez? Nik uste dut gertatu dena eta geho. Eta bueno, horrek pixkat reflejatzen du, ez? Askotan neskak eta emakumeak ze paituak izaten gehan askotan, ez? Mutila baino gehiago. Eta bueno, behaien trama hori, bukatu daula. Ez dakit, ez da gehiago jun, baina bertatik ere ikasi ezakegu. Galderrek pixkatera bildu Lili, arneren gana gerturatzeko. Bai. Bueno, eta itxaso eta kepa? Ikusi da momentu tenso bat pasa dutela. Ikusi da. Eta hortik aurrea aber nola eramatu duten gauza. Nik uste dut pixkat itxasok ere bere barnera begiratu behar dula, eta ikusi keparen poston ere jarri behar dula, eta pixka bat apoio bezala izan. Nik uste dut gaina itxasok, burua altxatzea lortu dula, baina gila da guaindik alaitzen laguntasunak horrera egiten dula, eta guaindik pixkat burua jate iola edo, eta beti irudiakin eta itxurakin taula horri garrantzi desente emate jo, eta gila da, kepakin da honetik igual saiatzen dela espektatiba batzuk edo betetzen, pikote bezala, eta ez dakit, egia da horrei buelta ematia espero etela, baina, ikusiko da. Pixka bat saiatu za kepa aldatzen, ez? Bai, ikusten da pixkatia gris pelikula ikusten, itxasok nahi dula kepa izatea zehoze, baina, konturatu berra baitare bakoitza den bezala dela. Bezalako da. Eta bizitza errealan ere horrelako kasu pila bat daude. Pila bat, seguru. Eta askotan ez gara konturatzen. Baina esan behar dena da, bakoitza den bezalako dela eta bakoitzak bere bizitza biziko duela nahi den bezala. Ez dela inor saiatu errola aldatzen eta bakoitza bere buru ez da, popularitate batian sartzeko edo, zabitez, kontzeptu hortan sartzeko ez gehala aldatu beharrik eta gehan bezala gehala. Urrengo kapituluak goraka. Goraka, ikusi dugu bukaera dirua ez zegoela kajan, ez zegoela bulegoan, norbetek hartu du. Bai. Justo hor misterio pixkat emango diotela, hortikan. Diruan asunto, ez dakit zeinek eukiko duen, ze pasatu den, hori igual deskubrituko da, igual ez, ikusi beharko da. Nik uste dut deskubrituko dela. Ikusiko da. Eta, hoxe, dena goraka, kapituluz kapitulu baitaren nabaritzen da, intensitatea ere igotzen dela. Eta, a ber, ze gertatzen den, Hemendik aurrera dena goraka. Azken txanpagatzea, azkeneko boska kapitulu. Azkeneko erdila, ja, Erdila gatzea. Zer gelditzen, ja.